A ber, adei eta unai. Bueno, bidali ostazue ariketa hau. Vale? Esaten digute, honen simetrikoaren simetrikoa plano honekiko A' dala. Baina bai planoan eta bai simetrikoaren puntuaren koordenatu bi eta ekuazioan letra zenbakia solte zoian doiana ezezaguna dira. Eta orduan kalkulatzeko era arrozituan hori. Vale? Bueno, egoera izango zen planoa hemen daukagula, puntua eta simetrikoa hemen. Orduan, imagina moten digutela puntua hau eta planoa. Guk lehenengo gauza izango zela kalkulatzea zuzen bat perpendikularra dana planoarekiko atik pasatzen dana. Ba, kalkulatzen dugu hori. Eta aldugu egin. Vale? Zuzen hori da izango daia marrazkian ikusten da. Hau ze zuzen da. Agertuko da pizka beran dutxu, ze hori. Hau da R zuzena. Ba. A' puntua R zuzenean dago. Vale? Zegoelan kalkulatzen dugu honegonda. Orduan, A' han egoteko, horrek esan nahi dau, ordeztuta X, Y eta Z hemen, bat AB, bete behar direla. Lehenengoan, teren balioa ataratzen dugu, T minus B da, eta minus B ordeztuta beste bietan, kalkulatzen ditugu A eta B. A minus B eta B minus lau. Vale? Bueno, orduan, pi planoan, D kalkulatzeko, pi planoa A eta A'ren erdiko puntutik igarotzen da. Erdiko puntua, bien baturaren erdia denez, bi minus bat minus hiru emoten da. Eta puntu hau, planoaren puntu bat bada, beteko da bere ekuazioa, hau da, X, Y eta Zaren ordez kokatuta, geratuko da, bi ken bat gehiru gehi D berdin 0, beraz D berdin bi. Orduan, balioak zintzu dira, A minus bi, B minus lau, eta D bi. Eta orain,